Bele naiz eta etorri naiz disko berria aurkeztera, kasu honetan, Muturrez zerura izenekoa, eta euskarri fisiko aldetik bi euskarri daude, bata CD-a fanzinarekin eta bestea biniloa. Durangoko azoka niretzat, gauza asko dira, ze alde batetik da aukera bat, justo urtean ekoitzi ditugun lan horiek, horren beste denbora eman digutenak sortzen, grabatzen, pentsatzen eta bar, zure etxean egon direnak urte terdiz o bi urtez, jende aurrean aurkezteko, noski euskarri fisikoa saltzeko, ze gaur egun bestela ez dago aukerarik euskarri fisikoa asko saltzeko, baina bestetik ere da oso garai intentsoa, agian sozialki desgastantea baita ere, ez? Orduan pixkat bi alderdi horiek ditu, ez? Pixkate barrurakoagoak geranontzako baita ere pixkat dela oso leku oso exponituta zaudela bezala. Ni nago bastante a tope bi taldekin Bizkaialdekoak direnak Xilitia eta SSS. Ez dakit SSSek zerbait atera duen berria, behintzat Xilitiak bai, eta oso ondo dago diskoa, da pasada bat, baino batez ere gomendatuko nioke jendeari zuzenekoak ikustera jotea, Xilitiarenak. Eta gero, Katixa Agirreren barne zerbitzuak, uste dela? Barne zerbitzuak eske. Hori erosi behar dut, orain, ez dut irakurri, baina nahet erosi.